Beno ba, tutorial honetan, zatiki algebraikoak izendatzaile komunera nola laburtzen diren ikusiko dugu. Baina zatiki algebraikoekin ikusi baino lehenago, bergogoratuko dizuet zatiki arruntekin nola egiten zen, ze prozedura berdina da. Orduan, guazen ikustera adibidez, bi zatiki. Demagun ematen digutela, ondoko bi zatikiak adibidez, bat zati 24, eta bestea, bost zati 28 adibidez. Vale. Orduan, izendatzaileak lehenik eta behin, faktorizatu beharko ditugu. Beraz, 24 eta 28 faktorizatu beharko dugu. Orduan, hemendik ze geratuko litzaiguke? Vale. Goian bat eta 24 faktorizatuta da, bi berriru. Eta bestea berdin, bost goian geratzen da, eta bekoa 28 faktorizatuta da, bi berbi bider zazpi. Vale, behin faktorizatuta, izendatzaile komuna topatu beharko dugu. Orduan, bi izendatzaile komuna, multiplo komun, txikiena, alegia, topatuko dugu bi izendatzaile horien artean. Orduan, nola egiten zen hau? Hartzen ziren zenbaki guztiak, kasu honetan hartuko dugu agertzen diren zenbaki guztiak, ez? Bertan agertzen diren zenbaki guztiak, eta dira, bi, hiru eta zazpi. Bai, eta bakoitza bere berretzaile handienarekin. Beraz, biren berretzaile handiena, hiru. Hirurena bat, eta zazpirena bat ere, beraz, horrela geratuko litzateke. Hori izango litzateke, orduan, gure izendatzaile komuna. Orduan, izendatzaile komun hori jarri beharko diogu bi zatikiei. Orduan, lehenengo zatikiari geneukan, behan jarri beharko diogu izendatzaile amankomun hori. Bi berriru, bider hiru, bider zazpi, bai? Bale, orduan, baldin bageneukan, hemen ikusten dugun bezala, bi berriru, ze falta zaigu? Bider zazpi egin dugu behan, ez? Bider zazpi egin dugu behan. Ba, goian ere bider zazpi egin beharko dugu, orduan, bat geneukan, ba bat, bider zazpi. Beste zatikea orain ikusiko dugu. Beste zatikian, jartzeko izendatzaile berdina, beraz jarriko dugu bi berriru, bider hiru, bider zazpi. Hau, jarri alizateko, zer zenbakirekin biderkatu dut behan? Baldin bageneukan, bi berbi, bider zazpi, eta jarri behar badut orengo hau, ba, bi batekin biderkatu dut goian, bueno, bost neukan goian, behan biderkatu dut orduan bi batekin, eta zazpia badago, eta hiruarekin ere bai. Beraz, goian ere, bi zenbaki horiekin biderkatuko dut. Orduan, hemendik, geratuko litzaizkidake, ondoko bi zatikiak, lehenengo izango litzateke zazpi, zati 168, eta bigarrena izango litzateke 30, zati 168 ere bai. Eta behin, izendatzaile berdina dukita, dakigu, batuketa egin dezakegula, kenketa, bale, hortarako balio digula zatikiak batu eta kentzeko, adibidez. Bale, behin, hau ulertuta, guazen zatiki algebraikoekin nola egiten den ikustera. Bale, ba, demagun ematen dizkigutela ondoko bi zatikiak, zatiki algebraikoak, adibidez. Bost x, zati, x berriru, gehi x berbi. Hau bata, eta bestea, hiru, zati, bi x adibidez. Bale, orduan, lehenengo gauza, bi izendatzaile hauek faktorizatu beharko ditugu. Orduan, geratuko litzaidake goian bost x eta bekoa faktorizatuko dugu. Behan, ikusten dugu lehenengo zatiki honetan, bi batugai hauetan, aman komunean x berbi biderkagai moduan atera dezakegula, bai? Eta lehenengo batugaian geratuko litzaidake x, eta bigarren batugaian bat. Bai? Eta bigarren zatikian, hirua goian, eta bekoa faktorizatuta bi x ezin da gehiago laburtu, bai? Beraz, bi x moduan geratuko litzateke. Orduan, orain, bi izendatzaile hauen artean, guazen topatzera zein den izendatzaile komuna. Zer egiten genuen? Bi izendatzaileetan agertzen diren biderkagai edo faktore guztiak jarri erabili beharko ditugu berretzaile handienarekin, hori da. Ez? Emekate. Orduan, zein izango litzateke? X agertzen da, alde batetik, bi aldetan, alde honetan ere agertzen zaigu x gehi bat, eta bestean agertzen zaigu ere, x jarri dugu, biko bat, bai? Orain, bakoitzaren berretzaile handiena. Xen berretzaile handiena zein da? Bi. X gehi bat, holaxe geratuko litzateke, eta bider bi, bale? Bale, orduan, hau,
pixkatxo bat ordenatu liteke, bai? Bi adibidez aurrean, zenbakia aurrean jarri dezakegu, orduan geratuko litzateke 2x ber 2 bider x gehi bat. Ondo. Behin, izendatzaile komun edukita, jarriko diogu izendatzaile hori gure hasierako bi zatikiei. Orduan, lehenengo zatikian kokatuko dugu, eta bigarren zatikian, bai. Orduan, hemen jarriko dugu 2x ber 2 bider x gehi bat, eta bestean ere bai, izendatzaile aman komun hori. 2 bider x gehi bat. Bale, orduan, guazen ikustera, behan, izendatzaile hau jartzeko, zenbakirekin biderkatu dugun. Geneukan x ber 2, lehenengo zatikian, geneukan x ber 2 bider x gehi bat. Bale. Orduan, ze falta zaigu? Behan biderkatu dugu, bider 2. Bai, bider 2 hau, orduan, goian ere, bider 2 egin barko dugu. Beraz, goian bider 2 egiten badugu, geneukan 5x bider 2, geratuko litzeguke 10x. Guazen bestea aztertzera. Bestean, bigarren zatikian, geneukan 2x behan, bai? Orduan, orain, hau lortzeko, faktore komuna jartzeko, daukagu 2x ber 2, orduan, faltaz, 3 usten dugu. Barkatu. 3 utziko dugu. Orduan, 2x ber 2, geneukan 2x, ze falta zaigu, x bat. Eta x gehi bat ere, biderkatu dugu behan, ez geneukan, orduan goian ere, x gehi bat gatik biderkatu beharko dugu. Beraz, hau izango litzateke, gure bigarren zatiki algebraikoa, biak izendatzaile komunarekin, eta bi zatiki algebraiko hauek orain, izendatzaile komuna edukita, batuketa egin genezake, edo kenketa, bale? Hoiz izan da guztia. Espero dut ulertu izana, eta hurrengo bat arte.